pero por bajo. No, pero él cada vez más va hacia mi primo. Mendik legealdi bukaerara, ba 2005 biztanle azpiko herri txiki hoietan, ba herri kaskotik edo gunetik 2 kilometrora dagoeneko bizi diren pertsona guztiek eta baserritar eta hiritar guztiek edukitzea justu hori, ez? Ba gutxo grabera 300 megatako ba banda zabal ultraazkarra. Hori izango litzateke guk eskuartean daukagun programa. Eta horrek kokatuko ditu herri txikiak eta hemen gaur bezalako hemen gauden bezalako baserriak eta kokatuko ditu konektibitate ikuspegitik etorkizunari begira, ba Europako herrialde aurreratuen parean. Guk uste dugu ematen dugun urrats honekin, ba egiten dugula Gipuzkoako lurralde orekaren aldeko apustu izugarria. Guk uste dugu Landa Gipuzkoa Plus programa honekin eta batez ere Banda Zabaleko programa honekin berdintasunan aldeko apostu bat eta esfortzu garrantzitsu bat egiten degula. Bazterkeriarik egon ez dadin, ez konexioagatik, ez kokapenagatik, ez prezioagatik. Herri txikian eta hirigunean egongo litzeken punta-puntako eskakizun konexio hori berdin-berdina izango da. Batez ere Landa Gipuzkoa Plus programaren helburua hori dalako. Herri txikiak, herrigune, hiriguneetan dauden zerbitzu berdinak izatea, eta herri txikiak erakargarriak eta lehiakorrak izatea, hori dalako gure helburua, bai baserri eta bai ustiapenak martxan jartzeko eta lehiakorragoak izateko. Postasun handiakin hartu dut notizia, zeatik beti ikustea diseminatuta gauden etxek, ba, pixka eta aparte gaudela, beti nukleoa iristea eta guri etzaigu ezer iristen. Orduan, ba, bueno, guk eguneroketasunean giak iteko eta administrazio aldetik ba, gero eta aukera handiagoa daukagu internet bidez gauzak iteko. Eta ba, bueno, guain momentu honetan beste konexio mota bat ibiltzen dugu, baina konexioi da batzutan oso geldi jutea, moztu itea, orduan beharrik handina dezun garaien, ba, igual gelditzezea ezer gabe. Eta bueno, ba ultraazkar konexio honekin, ba pentsatzen dut beti mantenduko da mega berdinak, azkarragoa izangoa eta gure laneako erreztasuna izango hala.